esentzia hau agertu da pizkat naturalki, nire ustez. Egia da, gero vampiro zaleek esan digutela, uste dut lehenengo aldiz, ia lehenengo aldiz izan dela gure kantelaren protagonista vampiro bat izan dena. Bere garaian zapataki agertu zen kolmillo batzuekin. Iaz Mario Vaquerizo egon zen guretzat, itxiera zeremonian edo ekitaldian, eta bere burua eskaini zuen gure irudia izateko. Pentsatuz egon ginen nola jarriko genuke pertsonaia, zertaz mozorrotu Mario, eta egia da, berak joku asko ematen duela, eta azken finean, azkenik erabaki genuen vampiro romantiko baten irudi hori eraikitzea edo bihurtzea, eta horrela batera da nasketa hori Mario Vaquerizo, Gary Oldman, Coppolaren Dracula edo Entrevista con el vampiro nasketa bitxi bat, eta uste dut, nahiko pertsona da Mario Vaquerizoren kasua. Zombia jarraitzen dute izaten protagonista nagusienak, ez dakit zergatik edo agian prestatzen direlako aurrekontu gutxiko filmak egiteko, adibidez, Europa mailan, eta horrelakoak ikusi ditugu, Europan, Asian, Estatu Batuetan, eta zombiak soziologikoki hitz egiten agian izan daitezke gainera gaur egungo parabola bat, nola gauden zombiak bezala, eta erabiltzen ari dira asko bai literaturan, filosofian, telebistan eta zinean jakina. Igutxiren azkenengo lana, hau da Japoniako zuzendari hau da gure kutxunetako bat, eta Bet Sushi dauka aurten. Nire gustatzen zait esatea gure kulinari zinema dela film hau. Kasu honetan, igutxiren beste erokeri handi bat da, eta itxaileak, monstruak hemen izaten dira sushi zati txikiak edo sushi elikai txikiak. Orduan, izan daiteke juergarako beste aitzaki polit bat filma. Beldurgarriena. Uste dut itxierako filma, El hombre de las sombras, de Tolman, Pascal Loierrek, Frantziako Pascal Loierrek zuzendariak egindakoa, nahiko film inkietantea dela edo. Bestetik, adibidez, The Seasoning House, Serbian girotutako filma, esplotazio sexualari buruzkoa. Fantasia ez dauka kutsurik, baina bai violentzia eta gerraren itxala dago oso nabaria da. Abyss of Death badauzka ere bere zati oso nahiko ilunak, nahasketa hori dauka. Antiviral, Brandon Cronenbergen semearen lehenengo filma, opera prima. Da parabola futurista etorkizunerako parabola bat da, ospetsuen munduarekin. Kutsu, hotza dauka, oso erreflexiboa, gainera oso zinematografikoki oso interesgarria da filma, eta beti gaude celebritien inguruko eztabaidak izaten, eta uste dute film honek ekarpen inkietante bat egiten duela horren duzu. Talde, Donostia mailan izango dugu beste estreinaldi bat aurten, Axel eta Ronkete komikigileen edo, esan daiteke, zinegileen edo bideogileen nahi zuen bezala azkenengo dana, Donoscript Show jarri dute izena, eta uste dut parodia oso polit bat izango dela fantasiazko zenbait filmei buruz. Ondo, bakoitzak bere lan ikuste dut, agian berari galdetu beharko, baina ni eroso sentitzen naiz, oroar harrera on batekin, jendearen partetik, bai mailen bidez edo telefonoz, hemen bilaran egon
egon ginenean, la cola de sustitos, gau pasa horretan abonoak erosteko, jendearekin denetik dago, baina guztiz jendeak eskatzen ditu zenbait film programatzeko, posibles bada kasaltzen diegu, posible bada bai, kontrakoa. Eta, bueno, ni oro gara eroso sentitzen da, beti talde lan bat izan da, eta programazioak ez du pertsona bakar batek egiten, eta beti egiten duzun programazioa agian ez da gehiago gustatzen zaizuna, eta posible duzuna momentu horretan. Gure asmoa da heltzea 25 urte betetxera behintzat formatu honekin. Nik uste du, besteekin konparatuz ezin gara kexatu, beste zinemaliekin konparatuz, beti publikoaren erantzuna izango dugula.